Bueno, IOF-ko eskola kolektiboan kasuan, ikusita gaur egungo jarduera fisiko eta kirolan ereduak eta honen antolaketak klase burgesan interesei erantzute diola, guk honen kritikatik abiauta bai azken bi urtetan zentrau geha lanketa teoriko baten nun aztertuko duen saiatuko gehan bilatzen jarduera fisiko eredu bat, zeinek erantzungo joan langile klaseko norbanako bakoitzan garapen integrala eta baita ere kolektiboan garapen integrala ez. Eta lanketa teoriko hortan bestia beste bai lantzen jungea bai genero eta kirolan afera, baita ere gaur egungo aizialdi jan ikuskera ere azterketa izan da, lehiakortasunak zekarpen ditugun gure pertsonai eta baita ere kolektiboai, eta pixkat ari horietatik tiraka jungea pixkat gure eredu propio hori forma ematen ez. Eta aurten urte behira lanketa teoriko horrekin segitzia da helburuetako bat, gure buruak elikatzen juteko eta jarduera fisiko eredu alternatibo horrei forma baten segitzeko. Eta horrez gain bai iruditzen egu dela ordua praktika salto diteko. Eta hortako planteatu diteu bestia beste gimnasioen filosofia, zeinek erantzungo joan herri mugimenduan, zein izangoan eskaintza bat herri mugimenduan jarduera fisiko eredu konkretu batekin jardunaldi batzuk aurre emanez. Eta baita ere udalekuen proiektuari forma ematen nahi da. Eta orokorrean